Bueno, bi funtzio hauen limiteak kalkulatu behar ditugu infinitoan eta minus infinitoan. Eta gero irudikapen grafikoa egin. Hasten gara lehenengoarekin. Lehenengoa funtzio polinomikoa da, baina polinomio hau faktorizatuta agertzen zaigu, bai? Bosken x berbi. Bueno, honek ez daukagu arazorik honekin, ez da? Ze laburbidezko formulak gogoratzen ditugu. Bueno, hala, kopiatuko dut. Hemen bada espada, bat gogoratzen ez bada, gogoratu daitela. A gehi B berbi izango da. A berbi gehi B berbi, onarte danok heltzen gara, gehi bi A B. Hau da, danok ahaztu egiten duguna. Bueno, orduan, nik formula hau aplikatzen baldin badot, badakit limite honen kalkulua dela, limitea x infinitora doanean, 25 gehi x berbi ken 10x. Orduan orain bai, erreza da limite honen kalkulua egitea infinituan, bai? Funtzio polinomikoa dugu, infinituan bere balioa izango da infinito. Plus edo minus, begira, maila goreneko monomioaren ikurra danez plus infinito. Venga, bagoaz hurrengoa egitera. Hemen pausu bakar batean bi gauza desberdin egingo ditut. Alde batetik hau garatuko dut, hemen dagoen bezala, eta beste alde batetik honen moldaketa egingo dut. Vale? Minus infinito hori plus infinito bihurtuko dut. Orduan, geratuko litzaiguke x infinitora doanean, 25 gehi minus x berbi, minus x berbi da x berbi, vale? Berbi eginda dagoenez, minusa galdu egiten dugu. Eta gero, ken 10 bider minus x, orduan, minus eta minus plus, beraz, hemen ere bai, geratzen zaigu plus x. Orduan, hemen ere, emaitza izango da, plus infinito, maila goreneko monomioa positiboa izaten jarraitzen duelako. Pasatuko ditugu bi limite hauek, bai, grafikora. Orduan, zer esaten du lehenengoa? Bueno, x infinitoan, xen infinitoa hemendik dago, funtzioa plus infinitorantza doa, orduan, gorantza. Eta minus infinitoan, hau da, hemendik, alde honetatik, funtzioa ere plus infinitora doa, orduan, ere bai, hemendik, gorantza. Vale? Venga, bagoaz hurrengoarekin. Hemen. Bueno, hau polinomio hau ere faktorizatuta agertzen da, baina hemen berretzailea da 3, eta ez daukagu laburbidezko formularik hirurentzat. Orduan, zer da egin behar dugu? Pentsatu. Nik polinomio bat horrela faktorizatuta daukadanean, berriru, berbi, berbost, badakit garatu egiten badot, azkenean garapen horretan lortuko dodala monomio bat maila berdinekoa. Hemen bezala, adibidez, hemen goian, Bosken x berbi garatu dodanean lortu dut monomio bat maila berekoa. Bai, ulertzen duzue, hemen berretzailea esan bi eta lortu dut bigarren mailako monomio bat. Orduan, hemen berretzailea 3 danez, badakit hau garatu egiten badot, 3. mailako monomio bat lortuko dodala. Bai, orduan, lortuko dodana izango da limitea x infinitora doanean, eta x berriru bat lortuko dut bai ala bai, plus gainera, ze hau da plus. Orduan, eta gero beste guztia, hor egongo dira beste 11.000 elementu gehiago, niri bosta sola, zergaitik, ze nik badakit polinomio bat denez, limite honen balioa izango dela infinito. Eta plus edo minus dan jakiteko fijatu behar nazen maila goreneko monomioan, besteak niri bosta sola. Hau positiboa danez, hau ere positiboa izango da. Eta listo. Zelan egiten dugu minus infinitoan, bardin, bai? Lehenengo planteatuko dugu, joango gara pausoz pauso, limitea x minus infinitoan, eta honen garapenean badakit x berriru bat izango da dela, eta gero beste 11.000 gauza desberdin. Bueno, orduan orain egin behar duguna da, honen moldaketa, orduan limitea x infinitora doanean, eta orain minus x parentesiekin jarri behar dodanez, geratuko zait minus x berriru gehi ez daki zer. Vale, limitea x infinitora doanean, eta orain minus x berriru geratzen da minus hori betiko, momentu bat. Horrela ez dut, nahiago dut, gauzak horrela jartzea, plus, hau da, gehi, ez daki zer. Bueno, orduan, limite honen balioa zein izango da, minus infinito. Venga, bagoaz orain irudikapen grafikoa egitera. Plus infinitoan, hemendik, zer gertatzen da funtzioa, plus infinitora doala. Orduan, gorantza. Baina minus infinitoan,
funtzioa minus infinitorantza doa, orduan berantza. Vale? Venga, gero arte.